Proposamen honen izena da sarean berdin. Batetik, sarean aurkitzen ditugun indarkeriak kaleko berberak direlako oinarrian. Eta bestalde, eskubide eta errespetu berdintasun bera bilatzen dugulako kalean zein sarean. Beraz, lan ildoa izango da. Lehenik, sarean askotan ikus dezakegun indarkeria sexistaren aurrean begiak irekitzea. Segidan, sareko tratu txarroiei aurre egiteko erantzunak bilatzea eta jarrera zein jardun aktiboak bultzatzea. Konpetentziei dagokienez, ekarpen egingo diegu, batez ere, elkarrekin bizitzeko konpetentziari, izaten ikasteko konpetentziari, eta nola ez, hitzez, hitzi gabe eta era digitalean komunikatzeko konpetentziari. Hiru gai nagusi landuko ditugu, jazarpen sexista lehenik, ziberkontrola gero, eta azkenik horiei aurre egiteko baliabideak bilatuko ditugu. Hau da, autodefentsa. Jazarpen sexistari dagokionez landuko ditugu. Edertasun kanonek guztioi eragiten diguten presioa eta gizarteko sexismoaren ondorioz bereziki emakumei ezartzen zaiena. Horrekin batera, neskei buruz han eta hemen entzun eta irakurtzen ditugun iritzi, txiste eta iruzkin sexistak aztertuko ditugu. Bigarren gaia ziberkontrola izango da. Harremanetan gerta daitezkeen kontrol jokabide horietan dagoen benetako indarkeria ikusarazteko helburuarekin. Azkenik, autodefentsa antolatuko dugu. Genero aniztasuna eta berdintasuna lantzen duten sareko zenbait baliabide ezagutu ondoren, sarean aurkitzen ditugun indarkeriazko jarrera sexisten aurrean erantzuteko moduak aurkituko ditugu.